Beste 30 segundu emango dizkizuegu, dudatan ibili zarete noi. Egan konklusioak ateratzen hasi zarete orain, biak entzun ondoren. 30 segundu, kaxak itxi aurretik. Azken txampona jasotzeko. Bazeukan askoz prestatuagoa, hobe, gainera bera bere gitarrarekin eta horrela egin du oso ondo. Eta letrarekin izan dugun arazoa nire ustez faktura pasatu zaigula. Bota dut nire naizen bezala, indut eta gero orain zer atratzen den. Gaurko finaleko emaitzak sobre honetan ditut. Nik ja begiratu dut norden irabazlea. Zuek ez dakizu, noski? Leire, fijo. Bai. Amaia eta Mikel. Esan. 8 euro eta 45 zentimo. Txalo, ez. Pentsatzen zenutena baino gehiago? Bai. Bai. Leire, eta zuk, gehiago, gutxiago? Gehiago. Gehiago. Hauek argi ikusten dute, ez dakit? Nik ez da inargi ba. Leire! €11 eta 61 zentimo. Beraz, Leire gaurko saioko garaile eta irabazle, final handirako txartela lortu duzu. Botadaren nire izena, lehenengo segundu ez du sinistu, baina garaia errandu, bai, zarela zu Leire, jolit, zarela zu. Eta egirteko harritu nahiz pile bat, ez nire espero, Agiri honek finalean parte hartuko duzula, egiaztatzen du. Beraz, zorionak beste ere, txalo handi bat, Leirerentzat.